Koronavirusaren osasun krisiak hainbat arazo utzi ditu agerian eta batez ere kolektibo batzuetan. Eta txapaldizkarian horri heldu nahi diogu gaurkoan eta horretarako gorrek bizi izan dituzten oztopoen inguruan berba egiteko, oztopo horiek beti izan dituzte eta komunikazioan, baina agian koronavirusaren osasun krisi honetan agerian geratu dira, horretarako Pertsona Gorren Elkarteen Euskal Federazioko presidentea dugu gaur gurekin, Aitor Bideia Launeta, haupa, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Pertsona Gorren eta Entzumen Urritasuna duten elkarteko presidentea zara, eta gaurkoan zurekin elkarrizketa egin ahal izateko interpretea daukagu. Ez izan ere, guk ez dakigu zeinu hizkuntza, eta ezinbestekoa da zurekin hitz egiteko interpretearen laguntza, ez? Zuek gorrek ere interpretea izaten duzu eguneroko bizitzan beti? Interpretea gaur eukitzea gurekin luxu bada. Zesan nahi duenek, gure eguneroko bizitzan pertsona gorrek ez dutela interpreterik bere ondoan. Egia da, medikura joan ezkero, gauza pertsonaletako eguneroko gestioiek egiteko, bai eskatzen dela zerbitzu bat, interprete zerbitzua, zerbitzu publiko bat dena, eta pertsona gorrek eskatu egin behar dute zerbitzu hori. Horrek ez esan nahi du, egunero daukagula interprete bat edozin gestio egiteko? Ez. Azkenen horretik esaten dut gaur interpretatu ukitza luxu bat dela. Hala ere, ohituago gaude, ekitaldi edo hasiera batzuetan, interpretea ikustea, ez? Esaterako, jaietako pregoia, ez? Ikusi izan dugu inoiz, ez? Bilboko jaietan esaterako. Baina, oraindik ere gabezi handia dago hortan? Noski baietz. Zuk esaten dezuna, ez? Ekitaldietan eta koronavirusaren inguruan adibidez krisi honekin telebistan ikusten genuen pantaila txiki batean interprete bat, ez da? Eta egia da geroz eta gehiago ikusten dela. Baina egia da, hor dagoen interpreta dagoela, bai Euskal Gorraketik edo elkarteen eskatu dutelako. Azkenean beraien burruka izan da interprete bat hor egotea. Azkenean guk eskatu dugun zerbait da, eta gure burrukak azkenean lortu duena da interpretea egotea telebistan, adibidez edo ekitaldi batean, ez? Gizarteak, esango genuke gehiengoa dela, gizarte entzulea eta normala hori esaten dena, eta gu azkenen talde txiki bat gera. Eta hor presio asko egin behar izan dugu hori lortzeko. Horrek zesan nahi du interpretea hor jarrita nahikoa dela? Ez. Gaur egunean adibidez, osasun aldetik, adibidez, momentu honetan pertsona gor batek ez dauzka behar guztiak beteta. Esan nahi dut, ni ointxe medikura juten naiz, ez daukat interpreterik. Aurretik eskatu behar duten zerbitzua da. Eta hori arazoa da, oztopo bada, oztopo lodi bat. Azkenean pertsona gor batek ezin medikura joatea, koronavirusan krisi honekin zuk esan dezun bezala, agerian utzi ditu oztopo guzti horiek, oztopo bikoitza bihurtu da. Aurretik genuen oztopo hori okerragotu egin da koronavirusagatik. Bai ez, eta esaterako orain ere, arreta asko eta zerbitzu asko pasatu dira telefonora. Hor ere, izugarrizko gabezia ere zuentzat, ez? Bai, adibide garbi bat, bakunekin da, momentu honetan txertoa jartzen ari dira, eta nola jartzen dira kontatua pertsona gorrekin telefonoz? Pertsona gorrei etxera ditu ezkero, nola jartzen dira gurekin kontaktuan? Ze izan behar gera, azken kolektiboa txerto hori jasotzen? Nere etxean adibidez, nire famili guztia pertsona gorrez osatuta dago, eta telefonorik ez dago nire etxean. Nola dituko digute bakuna hori jartzeko? Txerto hori jartzeko, ezinezkoa da. Eta azkenean bilatzen duguna da elkartetik, postaz bidali daitekela abisu hori, e-mail bat bidali daitekela, teknologia berrek azkenen laguntzen dutela. Zer gertatzen da, gizarte oso ohituta dagoela, sistema azkarrenera, telefono dei bat egitera. Eta federaziotik, elkartetik, ardura hori daukagu, ez? Noiz deituko digute, eta nola deituko digute? Azkenean da badakigulako gizarte gehienengoak telefono erabiltzen duela. Duela 2 urte zara, okerrezpa nabil, Pertsona Gorren Elkarteen Euskal Federazioko presidentea. Nolako izaten ari dira 2 urte hauenko lanak edo? Bai, esan behar dut, ni
elkarte ezberdinetan egon naizela, Gazteria Saian, Estatu mailan, eta nire gaitasunak hobetzen egon naizen eran, beste ardura batzuk hartu ditudala, ez? Ni ez naiz pertsona bat bakarrik lan egiten dutena talde hortan, talde bat dago nire atzean. Eta talde hortan pentsaera berdina daukagu, helburu berdina dauzkagu, eta gure helburua gertu programa bezala jartzen dugu, gertu zati pertsona gorren inguruan eta gertu egon behar degulako, eta gizarteren gertu egon behar degulako baita ere. Azkenean, kasualitatez, urtebete lan eginda gero, koronavirusan krisia izan zen, eta niretzako azkenen, esango nuke apustu lodia izan zala baita ere, ez niretzako bakarrik, gure talde osoarentzat sekula gertatu ez den krisi bat, eta gure taldean bestera bateko jokaera hartu behar gendula, eta lan behar gendula pertsona gorrentzat, eta eskerrak eman bertzaio baita ere, federazioaren parte diren elkartez berdinei. Eta momentu hortan egia da, danak gehiago bildu gerala, helburu bakar batekin. Zein izan da helburu horri? Errespetua lortzea gure taldearekiko. Pertsona gorrekiko eta entzumen urritasuna duten pertsonekiko baita ere. Federazioa da, zenbat elkarte dago Euskal Herrian? Momentu honetan, 4 elkarte daude federazioan parte direnak, eta 5. badago gurekin lan egiten duna baita ere. Eta ez gaude bakarrik, esan nahi dut, Estatu mailan Gaur Konfederazio badago baita ere, federazio ezberdinetaz osatua, eta komunitate guztietan dauden elkarte eta federazioz osatua. Eta momentu honetan, sarean sare 3. sektoreko parte gera baita ere. Eta beste sare oso garrantzitsu bada edeka baita ere. Azkenean zermiko parte den sare badelako baita ere, ez gaitasunen parte geralako baita ere. Azkenean Euskal Gorrak ez du bere lana eta bere bidea bakarrik egiten, sare baten parte gera eta hori oso garrantzitsua da. Oso komunitate sentitzen zarete, ezinbestean horrela behartuta? Komunitate kontzeptua zaila da argitzea, gizarteak guri ulertzea, gizarteak guri ikusten gaitu ez gaitasun batek biltzen gaituen talde bat gerala, ez? Edo entzumen urritasuna dutena, edo pertsona gor bezala, hizkuntz bakarra konpartitzen dugun talde bat gerala, baina nik, adibidez, nik definitu behar balin baden ere burua, ni pertsona gor bezala definitzen dut. Zergatik? Nik identitate bat dudalako, eta identitate hori pertsona gor bezala ulertzen dut delako. Zergatik hori? Zein hizkuntzarekin bat dijoalako. Nik erabiltzen dudan zein hizkuntza. Azkenean hizkuntza kultura bateko parte da baita ere, eta komunitate baten parte da baita ere. Eta pertsona gor bezala zein hizkuntza erabiltzen dut, eta horrek esan nahi du hizkuntza horrek ere kultura bat ematen didala, kultura propio bat komunitatearena dena, pertsona gorrena dena. Zein da arazoa? Gizartea ez dagoela prestatuta guretzako. Eta gizarteak ematen digu ez gaitasun hori egia esaterako. Ikusten gaituelako ez gaitasuna duten pertsona bezala, ez komunitateko parte baten bezala. Ni beste pertsona gor batekin hitz egiteko arazorik ez daukat, zein hizkuntza erabiltzen dugulako biok. Gu ondo komunikatzen gera, ez daukago arazo hori, baina pertsona entzule baten aurrean zein hizkuntza ez dakiena, komunikatzeko arazoa ditugu, oztopo bat daukagu. Ni moldatu behar naiz berera edo bea moldatu behar da nire sistemara. Ez daukagu beste erremediorik, baina oztopo bat dago. Azkenean, gor komunitatea osatzen dugunok, ez gera bakarrik pertsona gorrak. Zein hizkuntza erabiltzen dugun pertsona ezberdina gera, bai, familiko parte gea, profesional ezberdinak ere hor komunitateren parte sentitzen dira. Azkenean, komunitate bat gera, hizkuntza bat konpartitzen dugun komunitate bat, komunitate txiki bat, bai, baina hor gaude euskara bezala azkenean, hizkuntza gutxitu bat bezala da, azkenean euskara ez du gizarte gehiengoak erabiltzen, hemen bai, baino kanpoan ez, azkenean konparaketa bat egiten badegu zein hizkuntzarekin antzekotasun asko dauzka. Beraz, kontatzen diguzunagaitik, garrantzitsua litzateke ere, zeinu hizkuntzari garrantzia ematea, ez? Behar duen lekua, ez? Noski. Euskal Gorrakek bere sorreratik orain arte burruka handiena zein izan da, zein hizkuntzaren maila beste hizkuntzen bezalako izatea dela. Azkenan guk ez dugu pentsatzen euskara
edo gaztelania hobea den bat edo besterekiko, ez dugu konparaketa hori egiten, beste hizkuntza bada, ingelesa beste hizkuntza bada, eta beti errespetatzen ditugu hizkuntza guzti horiek. Eta zein hizkuntza ere hala da, baina gizarteak ez du zein hizkuntza beste hizkuntza normal, beste hizkuntza oral bat bezala konsideratzen. Ulertzen du ez dagoela maila berdinean, maila gutxigoa daukala. Baina zein hizkuntza berez hizkuntza bada. Zergatik? Bere gramatika duelako, bere arauak dituelako baita ere, azkenean mundu mailan errekonozimendu hori dauka hizkuntza bezala, baina egia da gizarteak ez duela horrela ezagutzen. Ze falta da? Sentsibilizazio lan bat. Gizarteak ez daki zer den zein hizkuntza, ez daki zer den pertsonagor bat, ez daki zer den pertsona ezgaitasun edo entzumen urritasuna duen pertsona. Eta hori ezagutu gabe ezinezkoa da zein hizkuntza hori ere beste hizkuntza normala bezala edo beste hizkuntza bat bezala ikustea. Bueno, zein hizkuntzarekin mito asko daude, ez? Askotan esan ohi da, ez dela hizkuntza bat, ez? Eta pixka bat baztertu nahi izan da, ez? Eta agian elkarte eta federazioetatik hori bultzatu nahi duzu edo balioan jarri, ez? Bai, oso jarri dago, lehen esan dudan bezala, azkenean, mito edo, azkenen falta dana da ezagutzea. Jendeak ez daki zer den zein hizkuntza, ez du ezagutzen, eta azkenean gakor dago ez du ezagutzen. Ez daki zer den zein hizkuntza, ez gaitu ezagutzen. Gizarteak ikusten gaitu ez pertsonagor bezala, ez gaitasuna duen talde bat bezala, eta horrek esan nahi du gizartea baino gutxiago gerala. Eta gu gaur komunitatea ez gera berdin sentitzen, eta gu ez gera ikusten ez gaitasuna duten pertsona bezala. Gu ikusten gera pertsonagor bezala eta gure identitatea duguna eta zein hizkuntza erabiltzen dugula komunikatzeko. Eta hori izan da gure beste borrokatako bat. Eta gaur egun ere hortan jarraitzen dugu baita ere. Egia zein hizkuntza geroz eta gehiago ikusten dela, kalean ikusten dela, baino gehiago borroka bidea oraindik ez da bukatu, errespetua falta zaigulako. Errespetua zein hizkuntzarekiko baita ere. Baita ere gizarteak erabiltzen du zein hizkuntza saldu daitekeen bezala, adibidez. Abestiak zein hizkuntzan interpretatuta, telebistan oso polit ematen duen zerbait, ez? Interes propioko zerbait, eta gaur komunitateak adibidez, abesti bat zein hizkuntzan ikustea, ez da ulergaitza, ez dauka zentzurik guretzako. Azkenean, abesti bat, esango nuke, entzuleen kulturako parte delako, entzuteko zerbait delako. Eta gure komunitatean, egokitu daiteke bai, baina ez digu ematen zuke adibidez izan dezakezun sentsazio musikakin sentitzen dezun hori, ez? Abesti bat entzuten dezunean. Guk adibidez abesti bat erderaz entzuten duguna eta gustatzen baldin bazaigu euskerara pasatu ezkero zuk berdin sentituko zenuke, igual agian erderaz gustatu zaizu baina euskeraz, ez? Zergatik, ez zerelako iristen detaile guztietara, ez? Esan nahi duen guzti horietara edo ez daukalako zentzu hori, ez? Eta zein hizkuntzarekin berdin gertatzen da. Azkenean, detaile txiki horiek errespetu falta adierazten dute, ez? Azkenean, entzulek esaten dizute, ze polita, zein hizkuntzan, ez? Eta nire zalantza da, polita zer da? Ulertze ez daiteken zerbait, eskua mugitzea hori da polita? Bai, eskua mugitzen ditulako, baina badakizute esaten ari dan? Eta nun dago gure tokia, nun dago gure hizkuntza, nun dago errespetu hori? Suposatzen dut, gainera gorrek musika beste era batean biziko dutela, ez? Bai, Dinot, bai. Gure aldetik gainaz, ulertzeko era baita ezberdina da. Bueno, argi ikusten dudana da, eskubide basiko bat, ez? Askotan urratuta daukazuela dana informazioa jasotzearena ere, ez? Bueno, adibidez, orain koronabirusa dela eta desinformazio pilo bat ematen da, eta entzulek ere, gizartea generalean ere, informazio guztia ere oso garbi dauke. Ez dauke oso garbi. Informazio inbeste ematen da, garbi ez dela gelditzen. Pertsona gorrentzako, pentsatu, zer da guretzako hori. Honek hau esaten du, ez dut ulertzen, azpititulorik ez dago, zein hizkuntzan agian ez dago momentu honetan interpreterik eta ez da ikusten, edo bai, baino azpititulok agian ez daude, azkenean gure eskubide horiek, desagertuta, ez daude, desagertu egiten dira, zein hizkuntza falta zaigu, azpititula falta dira, baita esaten dizu, beste pertsona batek kontatuko dizu, lasai, ez,
Baina nizatik beste pertsona baten beharra izan behar dut, ez dauka zergatik. Gizartea gure beharretara ere moldatu behar da. Eta ez dugu guk moldatu behar gizartera, gizartea moldatu behar da gure beharretara. Suposatzen dut beste arazo larrietako bat ere maskara izan da, ez? Bai ala bai, koronavirusak behartu gaitu, ez? Maskara eramatera, aurpegi erdia tapatuta dugu, horrek ere suposatzen dut zuentzako oztopo bat izan dela, ez? Hor, zenolako lanak egin dituzu ere federazioen elkartetik? Koronavirusa hasi zanean martxoan, uste martxoak 13 izan zela, alarma zera hori atera zenean eta txangelitu bargendula danok, denborarekin apirilean edo teknika entitatetik hasi ziren ikertzen maskara ezberdinak. Eta maskara gardenen aukera hori sortu zen, ez? Momentu hortan etzen maskara erabiltzea derrigorrezkoa, baino lan hori hasi zen, pentsatzen agian beharrezko izango zela, ez? Eta hor bai aurreratu ginen pixka bat, pertsona gor ezberdinak daudelako, gor pertsona gor guztiak ez dute zein hizkuntza erabiltzen. Pertsona heldu batek adibidez, adinarekin entzumena galdu duen horrek zein hizkuntza ez daki, nola komunikatu daiteke pertsona hori? Ohituta dago entzutea zerbait edo Espainiak irakurtzea eta beraientzat oztopo oso garrantzitsua da maskara bat erabiltzea. Orduan, lanean hasi ginen teknikarekin, maskara horiek egiten, baina bai lortu nahi genduena zen maskara hori homologatua izatea. Osasunan ere pentsatu behar dugu maskara gardenak edukitzea edo ez dela nahikoa. Orain dela 2 edo 3 aste lortu da maskara homologatu batzuk egotea gardena direnak, baina orain dela 2 edo 3 aste. Egia da, telebistan, komunikabide ezberdinetan, atera dela homologatutako maskarak zeudela, ez da egia. Orain dela 2 edo 3 aste arte ez zeuden, eta momentu honetan merkatuan ez daude. Egia da, jendeak pentsatzen duela maskara hori erabilita, ulertu daitekela pertsona batek ahoskatzen duenean, baina hori ez da egia. Eta gizarteak zein hizkuntza ez badaki, eta nik ez alin badakit Espainiak irakurtzen, hori bakarrik gelditzen zait. Zegin berdet, lotuta nago Espainiak irakurtzea, baina maskara balin badaukate, nola lortzen dugu komunikatzea. Barazo larri bada. Baina beste sistema batzu badaude, zergatik jendeak ez du zein hizkuntza ikasten. Igual errazagoa da zein hizkuntza ikastea, ez? Guretzako guk ezin dugu entzun. Guk ez daukagu esfortzu bikoitza egin beharri pertsona entzule bat entzuteko. Batzuk zein hizkuntza badakite, noski baietz, baina gehiengoak ez daki. Eta zein behar dugu, guk saiatu behar dugu espainoiek irakurtzen, danak daukate gaitasun berdina ahozkatzeko eta guk olartu ahal izateko? Ez dakit, ze punturaino, ez da? Pentsatzeko gauza da, Aipatu duzu ere ez, orain azalpenak ematen egon zarenean, pertsona gorren eta entzumen urritasuna dutenen taldea oso anitza dela, ez? Eta hori ere kontutan hartu behar dugu, agian gu ere askotan entzuleok ez dugu kontutan hartzen. Bai, garbi dago, horretik esaten dut, errespetua oso garrantzitsua dela, eta errespetuak zizan nahi du pertsona gorren beharrei errespetua. Pertsona gor guztiak ez gara berdinak eta ez ditugu behar berdinak. Nik zein hizkuntzako interprete bat behar dut, bai, baina agian entzumena galdu duenak eta zein hizkuntza ikasi ez duenak, nik behartu behar dira zein hizkuntza ikastera? Ez, agian beak bere beste baliabide bat du, azpitituluen bidez ulertu dezake, agian gerturatu ezkero eta hitz egiten badi ulertuko dio, agian idatziz ulertuko da, zuk esan dezu, gizarteak pentsatzen dugu danok berdina gerala? Ez, baina ze falta da hor, sentsibilizazio, informazioa falta da, ez dakite zer den pertsona gor bat, pentsatzen dute bakarrik ez entzutea dela, eta ez da hori. Batzuk agian zerbait galdu dute, baina adin batean galdu dute, beste batzuk erabat galdu dute, beste batzuk entzule jaio dira eta denborarekin entzumena galdu dute. Egoera ezberdin asko daude eta talde oso anitza dazuk esan dezun bezala, baina ikusi behar da bakoitzen beharra, ezin dugu talde guztiari errekurtso bakar jarri. Egunerokotasunean, interpreterik gabe zabiltzanean, Aitor, nola komunikatzen zara entzulekin, ze saiakera edo egin behar dituzu?
Egia esateko, bueno, 28, jaio nintzenetik, 28 urte dauzkatu momentu honetan, ni sentitzen naiz beti, bai, egunero oztopoa ditut, ez da, baina egia da, dela mendi bat igotza bezala azkenen egunero, ez? Ikusi bardet pertsona entzula daukatena nolakoa dan, saiatu bardet nola hitz egiten duen eta saiatu lertzen, baina komunikazioa ez da guzti zuzena. Nire hizkuntza azkenean zein hizkuntza da. Eta hori errealitate bada, eta egia da, geroz eta interprete gehiago daudela. Garai batean, medikoaren ajun batean bagina makarri juten ginen, eta momentu honetan interprete eskatzeko aukera dago. Gauzak aldatu dira, bai, baina maskarak egia da, hainoztopo handia jarri digula, mobilean aplikazio baten bidez, idatziz hitz egin behar dugula. Nik idazten dut mezu bidez, eta entzulak irakurri egin behar du. Mikrofono sistemarekin baita ere entzulak hitz egin dezake, eta testu automatikoki azaltzen da pantailan, da nik irakurri dezaket. Horrek esan nahi du, momentu konkretu batean, maskara ez jeisteagatik edo kentzagatik, komunikatu gaitezkela beste modu batera, ez? Horrek esan nahi du komunikazio zuzena dela? Ez. Idealena zer izango litzeke, eta nek zein hizkuntza jakitea, noski. Edo zinekin komunikatu ahal Aipatu duzu mugikorra, aplikazio bat. Suposatzen dut teknologiak lagundu duela, zertzo bait, hori ez, informazioa jaso ahal izateko, eta gailu ezberdinak egongo direla, aplikazio eta abar, komunikazio momentu batean ahalbidetzeko, ez? Bai, noski, bai. Mobila guretzako mugikorra izan da, izugarrizko inventua, esategatik, ez? Entzulentzat, ez dakit, gurpil bat izan zen bezala, gorrentzako mugikorra izan da. Igual pixkat esageratzen ari naiz, baino, egia da, informaziora iristeko modu handi batera izan dela. Ez du horrek esan nahi, informazio guztiak agoni, pertsona gizarte guztiak bezala, entzulek bezala. Mugikorrak eman digu gerturatzeko modu bat. Ez du horrek ez du esan nahi informazio osoa daukagunik. Adibidez, sare sozial bat, adibidez, Twitter, guretzako oso garrantzitsua da. Zuen artean hitz egiten zen duten eguneroko albisteak, eta entzuten dituzuenak, nahi gabe entzuten dituzuen informazio guztiek, kalean entzuten dezuten, autobusan zoaztetena entzuten dezutena, kotxan zoaztetena entzuten dezutena, guk mobilen ikusten dugu. Sare sozial horri esker. Eta hori aurrera pauso handi bat izan da, bideodei bat egitea. Garai batean bideodeiek zintzenan egin, telefonora lotuta den. Eta telefono bati lotuta gotea esan nahi dugu guk ezin gendula hitz egin. Eta bideodei bat egin alizatea, guretzako izugarri izan da. Eta guretzako teknologi berriak aurrera pauso handi bat izan diala. Horrek ez du esan nahi, eta berri errepikatzen dut, gizartea bezala informazio osa dugunik, eta ondik bide asko dago egiteko, baina egia da aurrera pauso handi bat izan dela. 40 urte ditu Euskal Gorrak elkarteak, ez? Oker ez panabil? 41. Bueno, suposatzen dut, hasierako... Baina, urte bete asko da, Urte asko da, gauz asko pasadia. Bai. Hasierako helburuak izaten jarraitzen ditu elkarteak? Bueno, 40 urteko bizitza batek, orain dela 41 urteko euskal gizartea konparatzen badegu, ez da gaur egunean dagoen gizartea, erabat ezberdina da. Eta Euskal Gorrak orain dela 41 urte zituen helburuak ezberdina dira. Bere momentuan zen interpretea edukitzea, momentu hortan ez egonean, zan burruka, ez? Edo telebistan azpitituluak edukitzea. Gaur egunean dauzkagun guzti horiek, bere momentuan egindako burrukari eskerre lortutako gauza dira. Zein da orain helburua, ez interprete edukitzea, kalitatea behiratu ikusi behar dugu. Azpititulak bai badaude, baina azpititulu horiek ondo eginda daude, pertsona horrek hitz egiten duenean bere azpititulak orduan txatatzen dira, edo 50 segundu berandugo. Edo batzuetan azpititulerik ez dago, hitzak ez dira zuzen idazten, edo ez dira azaltzen, esaldiak erdi ikusten da, agian, bai, azpititula badaude, bai, baina kalitatezko azpitituluak dira, adibide bezala, azkenean ikusten duguna da, kalitatea ere oso garrantzitsua dela baita ere informazioa jaso ahal izateko. Agian ariketa egin beharko genuke, zentzuleak ere, azpitituluekin ikusteko batzutan nolakoan kasartzeak egiten diren hor, ez? Bai, eta hala da. Eta gauza da, azpitituluak ikusten dugunak zen girela pertsona gorra bakarrik.
Ez dituzu ikusten normalean, gizarteak normalean ez du azpititulurik behar, eta ez dakizute ondo edo gaizki dauden. Bai, azpititula daude, bale, ez zaizu interesatzen dut jarri edo kendu iten dezute, ez zuek azkenean entzun egin behar dezute, ez ikusi. Ez dutulako behar, eta guretzako ezinbesteko gauza da ikustea. Zein izan beharko litzateke, bidea, ez? Gorren bizitza errezagoa egiteko, naiz eta aipatu dugun, denak, ez direla berdinak, ez? Baina, zuur asko, eukiko dituzue eskaera batzuk, ez? Gauz asko dira, zerrenda luzea da. Baina egia da, momentu honetan, esan dudana eta berriro errepikatzen naiz oso garrantzitsua dela sentsibilizazioa. Esan nahi dut, jendeak guri ezagutzea, pertsona gor bat zer den ezagutzea. Gizarteak ez pentsatzea interprete bat ikusten duelako nahikoa dela. Batzuetan interprete edukitzak agian ez da pertsona batentzat baliabide nahikoa eta beste baliabide batzuk daudela eta beharrezkoa direnak baita ere. Azkenen gure hizkuntza, zuen hizkuntza den bezala, ez da bat ere erraza interpretatzea eta ulertzea. Eguneroko informazio hori, edozein jasotzen duen informazio hori, gu askotan galduta gaude. Nik oraintxe jasotzen duen informazioa bakarrik bisuala da. Zuri ikusten zaitut, interpreta ikusten dut, argi bat ikusten dut, pertsona bat ikusten dut argiaren atzean edo kameraren atzean, baina zuk ikusten dezuna, gehi kale ikusten dezu, entzuten ari zea, informazioa jasotzen zaizu, norbait balin badabil kanpoan edo etxeren bat egiten baduzuk ere jasotzen dezu. Eta informazio hori, egunero jasotzen dezuten arre, egiten du guretaz urruntzea, esan nahi zuek zaudete beste maila baten eta gu beti atzerago goaz. Eta gizarteak ezagutzen gaitunean askotan ez dugu, interpreta daukat, zergatik falta zaila beste informazio. Bai, interpreta edukitza son dago, baina egunerokotasun hortan ez da bakarrik telebistan botatzen den informazioa. Zu egunero kalea ateratzen zean momentutik, eta etxean zaudenean ere informazioa jasotzen ari zea momentu oro. Pentsatzen dezute bakarrik dela ez entzutea, eta ez da ez entzutea. Informazio falta esan nahi du horrek ere. Eta komunikazioa eta informazio gehiago edukitzeko entzun egin behar dela. Eta hori bera batea edo bestera moldatu egin behar da. Azkenean, gizarteak ezagutzen du gure egunerokotasunean ze oztopo dauden, gizarteak ezagutuko balu, ulertuko luke eta gure tokian jarriko litzateke, ez? Eta errazago izango litzake beraientzat ulertzea, pertsona gorrak ezagutzea. Pertsona entzule batentzat, zein hizkuntza ez dakiena, ulertu dezake gure egoera, ez ez esaten zein hizkuntza, beste baliabide batzuk ezagututa eta ulertu ezkero zein den gure egoera, ulertu dezake gure egunerokotasuna eta gure bizia nola den, ez? Argi geratzen zaizkigu, pare bat ideia, errespetuarena, aipatu duzu behin baino gehiagotanen, zuen hizkuntza, zein hizkuntzaren errespetua ere, eta baztertuta ez geratzea, hori litzatekela hurbilduta, azkenean eskatzen duzuen hori. Bai, hori da. Egia da, gizarteak orain arte zer erlazio izan dezute, zuen artean nola erlazionatzen zerate. Beti komunikazioari esker, azkenean kaixo egunon ikusten zerate eta hitzein egiten dezute zuen artean. Pertsona gorren kasuan, nik egiten badezeinu hau kaixo esateko, pertsona entzule batek ez luke ulertuko. Eta azkenean ja beste hizkuntza bat erabiltzen dugu eta komunikazioa apurtu egiten da hor, altxi egiten da. Ze egiten du horrek gure artean ere komunikazio gure hizkuntzan erabiltzen dugun horren bai inguruan egotea, baino ez beste gizartearekin. Eta bai garbi utzen nahi dut azkenean horrek ez duela esan nahi gure taldea geto batean edo bihurtu denik. Hori ere garbi utzen nahi dut. Ni adibidez, Benidorra juten ba naiz adibidez. Eta euskaraz hitz egiten hasten ba naiz, naiz hasiko Benidorren bizidan batekin euskaraz hitz egiten, ezta? Logikoa da. Pertsona gor batek ere ikusten badu beste pertsona gor bat zein hizkuntza dakiena, berekin hitz egingo du zein hizkuntza. Bere logika dauka. Baitor, egia esan interesgarria oso izan da, gaurko solasaldia, guretzat ere, gauza asko ulertzeko, eta, plazaratzeko, eta suposatzen dut, osasun krisi honek ere, agian plazan jarri zaituela pixka bat ere kolektiboari apur bait gehiago, bizen zan duzuen, bazterketa gaitik, eta...
Bai, ala da. Eta koronavirusuri alde batetik eskerrak. Bueno, ez dakit, ez da oso politia esaldi hau. Eskerrak esateaz nuk esango, baino bai izan dela aukera bat gu gehiago ezagutzeko, gure taldea, gure komunitatea ezagutzeko. Bai, eta komunikabideek ere arreta gehiago jartzeko, ez? Bai. Aitor, eskerrik asko. Zuri. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.